denala ez erez, denoka inorez, denala ez erez, bakarka ezin da. Duela urte bete, Euskal Herriko hiriburu ezberdinetan erabaki genuen ekimen bat egitarena, Euskal Herrian dauden preso eta iheslari politiko bakoitzeko gazte bat txoko ezberdinetan kateatuz. 400 gora gazte kateatu ginen parlamentuan eta leku ezberdinetan, nolabait salatzeko alde batetikan Euskal preso eta iheslari politikoek pairatzen duten salbuespeneko egoera salatzeko eta bestetik euren berehalako etxeratzea aldarrikatzeko. Araban parlamentuan kateatzea erabaki genuen eta 34 gazte izan ginen kateatu ginenak, momentu horretan 34 preso eta iheslari politiko zeudelako. Ekimen horren harira, hainbat hilabete pasata, uztailean isun ezberdinak iritsi zitzaizkigun eta mosalegea aplikatu ziguten guztira 20.000 eurotik gorako isunak direlarik. Estatu Espainiarrak lege hau herri mugimendua zabaltzeko eta geldiarazteko erabiltzen duela ikusirik eta bilera edo asanblada batzuen ostean erabaki genuen lege edo egoera berri honen aurrean jarrera desobediente bat hartzea eta ekimen desberdinekin aurrera egitea. Honen harira, Araba mailan erabaki genuen dinamika desobediente bat abiaraztea, mugitzen ez denak ez ditu kateak sentitzen mosalegeari desobedientzia lemapean, eta horren harira hurrengo hilabetetan hitzaldi bira eta kontzertu eta jaialdi bira bat antolatzen ari dugu, nolabait mosalegea sozializatzeko eta apur bat gazteria aktibatzen hasteko mosalegearen kontrako borrokan. Horren harira Amurrion, Agurainen eta ostegun honetan Gasteizen hitzaldi ezberdinak antolatu ditugu eta hori nahiko genuke gonbitea luzatzea, ostegun honetan Gaztetxean, atxaldeko 7:00 egongo den mahai inguruan parte hartzera, mosalegearen inguruko mahai ingurua izango dena, eta horren ostean pintxoak eta kontzertu ezberdinak antolatu ditugu, eta nahi duguna, lehen esan bezala, animatzea eta bertaratzera. Tresna errepresibo hauek azken batean herri mugimendua eta gazte mugimendua ere ezabatzeko edo kikiltzeko asmoa izanik, uste dugu garrantzitsua dela jarrera hauek aurrera eramatea eta adieraztea ez gaituztela baldintzatuko, ez gure egunerokotasunean, ez gure borroketan. Eta horrez gain esatea Euskal preso eta iheslari bat etxean ez dagoen bitartean, herri hau ez dela libre izango eta horregatik borrokan jarraituko dugula guztiak etxean izan arte.